Egunean publikatu zuten erabakia Frantziako agerkari ofizialean. Gaurtik otsailaren 20ra, Frantziako estatuaren menpeko uretan debekatua izango da Bizkaiko golkoan arrantza egitea, izurdeak babesteko ernalketa garaia dela eta Hego Euskal Herrian Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko duela. Hala ere, oraindik ez du zehaztu noiztik nora egongo den indarrean debeku eta zein arrantza ontziri eragingo dien. Euskal arrantzalek haserrea eta kezka erakutsi dute. Izan ere, Ondarroan esaterako biontzik portuan geratu beharko dute gaurtik aurrera eta beste bik oso mugatua izango dute arrantza egiteko eremua. Hain zuzen ere, Euskal arrantzaleak ezingo dira joan legatza zapoa edo oilarra harrapatzeko eremuetara eta ondorioz eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi dute. Eustaten arabera, 2023an 16.000 lanpostu sortu dira Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Jarduera ekonomikoa bizkortu egin da urteko azken hiruhilekoan. Eustaten arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako barne produktu gordina 0,2 igo zen urteko bigarren hiruhilekoetik hirugarrenera, baina 0,4 igo da hirugarrenetik laugarrenera. Zazpi aste zitxita egon ondoren, gaur jarri dute berriro martxan Lizarrako Garzia Orkoien ospitaleko erditze zerbitzua. Mikel Kolomo Lizarrako EH Bilduko kideak postasunez hartu du albistea. Alde batetik, Lizarrako udaleko zinegotzi ezberdinei ematen ez digun informazioagatik eta horretaz gain, joan den abenduko osoko bilkuran onartu genituen akordioen baitan, osasunaren inguruko mahai batzorde bat sortzearen akordioa bazegoen eta oraindik ere naiz eta 2 edo 3 galdetu egin diogun ez duen sortu, orduan ikusten duguna da bere jarrera berriz ere izaten ari dela gardentasun ezaz betea eta egin beharreko horietatik urrun kokatzen dugu. Nazioartean urriaren 7ko erasoei buruzko azalpenak eman ditu lehen aldiz Hamasek asteburuan kaleratutako ohar batean. Bertan berretsi du beharrezko pausua izan zela ekintza Israelek Palestinarren aurka egiten duen azpijokoari aurre egiteko. Gurera bueltan, bakarkako lehen lana aurkeztu eta astebetera iragarri ditu lehen kontzertuak Gorka Urbizu musikariak. Donostian emango du lehena Intxaurrondoko Kultur Elkartean otsailaren 23. Arratsalde on guztioi eta ongi etorri gizarte kontuetan aipatu dugu lerroburuetan ere izurdeak babesteko asmoz arrantza debekatu du Frantziako Trantsizio Ekologikorako Ministerioak. Paul Elizondo lankideak azalduko digu. Frantziako gobernuak arrantza debekatu du urtarriaren 22tik otsailaren 20ra Bizkaiko golkoko uretan izurdeak babesteko ernalketa garaian. Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko duela, oraindik datarik zehaztu ez den arren. Euskal arrantzalek haserrea eta kezka erakutsi dute erabaki honen aurrean diru galera ugari izango baitituzte. Frantziako arrantzaleek galeren 80% estaltzeko diru laguntzak jasoko dituzte, baina Euskal arrantzaleek salatu dute Espainiako gobernuak 25% diru laguntza baino ez diela emango. Arantza Tapiak eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi du. Frantziako gobernuak arrantza debekatu du urtarriaren 22tik otsailaren 20ra Bizkaiko golkoko uretan izurdeak babesteko ernalketa garaian. Espainiako gobernuak ere iragarri du Bizkaiko golkoan sare bidezko arrantza debekatuko dutela. Hala ere oraindik ez du zehaztu noiztik nora egongo den indarrean debekoa eta zein arrantzontziri eragingo dion.
Euskal arrantzaleak ezingo dira joan legatza, zapoa edo oiarra harrapatzeko eremuetara. Ondorioz eskaintzak behera eta prezioek gora egingo dutela ohartarazi dute. Zehazki 120.000 kilo arrain gutxiago harrapatuko dutela aurre ikusiz. Frantziako arrantzaleek galeren 80% estaltzeko diru laguntzak jasoko dituzte, baina Euskal arrantzaleek salatu dute Espainiako gobernuak 25% baino ez diela ordainduko. Arantza Tapia garapen ekonomikoko iraunkortasuneko eta ingurunegiroko sailburuak asteburuan azaldu du neurriak alturako 4 euskal ontziri eragingo diela eta balitekeela prezioek gora egitea. Debekuak luzatzeko aukeraz galdetuta, sailburuak esan zuen aztertu egin beharko dela, izurdeak babestea eta aldi berean arrantza iraunkorra nola egin daitekeen. Handizkako merkatuan argindarraren prezioa apaldu dela argudiatuta, Ipar Euskal Herrian argindarraren faktura 10% igoko da. Euskal Herriko pentsiodunek 6 urte daramatzate kaleetan haien aldarrien alde. 2018ko urtarrilean sortu zuten Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua. Mariano Rajoy, Espainiako orduko presidenteak pentsio sisteman egin asmo zuen aldaketa baten aurka elkarretaratzera deitu zuten Bilbon. Ana Mezo, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea dugu gaur pantailaren beste aldean. Arratsaldeon, Ana? Bai, arratsaldeon. Lehenik eta behin nola hasi zinen zu pentsiodunen mugimenduan? Ni neu hasieratik nago. Hasieratik esan nahi dut, orain dela 6 urte hasi nintzen mugimenduan eta ordurik ona jotake. Astelenero konzentrazioetan plazatan eta bestelako lanak egiten. Hemen lan handia dago, eginda eta jarraituko dugu egiten ariketa gure aldarrikapenak lortu arte. Zehazki zerk bultzatu zintuzten kaleak hartzera? Kontu izan zen, justu orentxe 6 urte, 2018ko urtarrilaren 15ean, orduko Fatima Bañezek agindu zuen 0,25ko igoera gure pentsioetan. Orden ja, pentsionistok, esan nabia nikoa da, eta hemen zerbait egin behar da, eta zerbait hori izan zen, agauzaoko zera agindu pasatuta eta hasi ginen plazatan konzentratzen. Eta, ordurik ona, lehen esan dudan moduan, hemen gaude. Bai, ordutik, 200 astelen baino gehiagotan hartu dituzue kaleak, nolakoa izan da ibilbidea? Ibilbidea izan da, nik uste dut, oparoa, esan nahi dut, oparoa ekimenetan. Ez da bakarrik astelenatan egotia, alderdi politikoekin egoten gara, sindikatuekin egoten gara, bestelako eragile sozialekin egoten gara, bestelako manifestazioak eta egin ditugu ez astelenatan egiten ditugun konzentrazioak, ostean ze, horietatik aparte, ez da giz, larun batetan edo igandetan egiten ditugun konzentrazioak. Emakumeok ere batzean gara geure aldetik, Euskal Herriko pensionisten mugimenduko emakumeok ere batzean gara eta gure batzarrak egiten ditugu asanbladak eta egiteko, eta gure aldarrikapen propioak eta horien ganean gogoetak egiteko da, ekimenak eta pentsatzeko. Asko da egin dana,
lorpen batzuketan baditugu, baina oraindik dakizuen moduan lorpen batzuk ez daude beteta, da hor jarraituko dugu, ariketa lortu arte. Gaur egun ibili gara, 1.080, badakizuen, 1.080, gutxienezko pentsioa 1.080 euro danotza, hori dela eskatzen duguna, hori da gure aldarrikapenetariko bat, eta horren arira, egin duguna da, mozioak eta oraintxe esan nahi dut, beste ekimen bat desberdinak kalean egotetik aparte, udaletan mozioak aurkeztu ditugu, sinadura bilketa bat egin dugu, eta, Gasteizko parlamentoan egon girean, Iruñan ere instituzioetan egon gara, eta, aurrera goaz, esan nahi dute lan handia da, gero estaduko beste komunidade eta plataforma batzuekin eta badugu hartu mona esan nahi dut, mugimendu oso lan zabala egiten du. Bai, esan bezala, besteak beste, 180 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatzen duzue, eta esan bezala, ibilbide oso handia izan duzue. Bestela ere, zein da gaur egun pentsionistek duten egoera? Parkatu ez dut entzun, ez zaite ondo. Zein da gaur egun... Egoera, bai, ontxe, bai. Kontu da, Hego Euskal Herrian, 220.000 pentsioniste daudela, 1.080 eurotik berako pentsioarekin. Orduan, hori da egoera oso larria, eta zoritxarrez, eta, motiboak oso argiak dira, gehien dira emakume askoak. Gaur egungo 80 urteko hori sarritan esaten dugu, medioetan eta gaur egungo 80 urtetik gorako emakumeek eta bai, horiek dira lan produktibotik erreproduktibora pasatu zirenak, gazteak zirenean, eskondu zirelako, danadako, aurreko mendeko, bestakit, 70ko hamarkadan estate baterako. Eta, horiek egon dira etxean, zaintza guztiak egiten. Gaur egun, zentrora ekarri dugun zaintza hori egiten egon dira, hain justu gure kolektiboko emakume askok. Zer gertatzen da, emakume horiek, ez zutela bere momentuen kotizatu, bai diruak murriztu erakundei, bai, baina ez zuten kotizatu, eta beraz gaur egun, duten pensioa, ez da duina, eta pentsio horrek ez die moten bizitza duin bat izateko. Bai, finean, zaintza lanak ordainduak izan ez direnez, beste pentsio mota bat dutelako, ez da? Orduan esan dezakegu, gaur egun genero arrakalak bere horretan diraurela, eta orokorrean emakume pentsionisten egoera zaurgarriagoa dela, ez da? Bai, arrakala oso handia da, oraindik. Lehengo gunean, gure, ezagutzen ditudan kolektiboko beste emakume bi, egon ziren beste medio batean, eta batek esate ni 800 eurora ena zeltzen. Eta egon naiz lanean, gitxi gora bera, eta gitxi gora bera esaten dugunean, badakigu, berak esan zituen bere seme-alabak, horre seme-alabak dituzunean etxera bultatzen zara seme-alabaren zaintza egiten, beraz hor kotizazio urte batzuk galdu egiten dituzu, gero seme-alabak oraindik ez direnean izan, horren, ez dakit, haundi edo, hasi zen lanean, baina oso lan partzial eta ordu gitxikako lanetan, zan nahi dut, horrek danak, daroa pertsonia, pensionista bihurtzen denean, oso pentsio bajuarekin bizi alizatera edo bizitzera. Kontuan izan da, gainera, gaur egun bizitzaren garestitzea ere badagoela, ez da? Bai. Hori da gure beste kontutariko bat, ez da? Guk matematika asko egiten dugu, baita. Aritmetikan ere denpora moten dugu. Eta, guk aldarrikatzen dugun beste puntutariko bata, erosteko ahalmen hori, galdu dugun erosteko ahalmen hori berreskuratzea, ez da? Momentuz, 2011-2013 ona, 3% edo galdu dugu. Hau kontuen hartuta, eurtengo 2023ko urtean 8,5ko igoera izan da. Baina, hor, kalkulak eta toz, atzetik, eta orduen, hori da arazoa. Gainera, esate baterako, negua,
atzeko egunetan izugarrizko hotza egin du. Pensio duin bat ez baduzu, ia nok aguantatzen dauen hotz hau geldien, gutekun narinean, normalian geldien zauz, geldi zauz txean, horren nok aguantatzen dauen, ez da? Dauen hotzagaz eta ez dakit, kalefazioa piztu barik, edo ez dakit. Arazo handia da, eta egia izan da, egoera batzuk daude oso larriak. Zuen aniztasunean, argi dago, kalean presentzia duzuela, nola deskribatuko zenuke pentsionisten mugimendua bera? Nola definitu? Bai, nola deskribatuko zenuke? Izan ere, esan bezala, pentsionista bakoitzare kasu desberdin bat izango da, baina hala ere, gaitasun handia izan duzue, denak bateratu eta irudi kolektibo bat emateko. Bai, gure pensionisten movimentua bada, anitza da, eta bai, danei dago, nik esango nukena da kalian, esate batarako, beste kontu bitxi bat edo postasun emoten dugunek, adin horretako emakumeak batez ere, etxean egon dira, lehen esan bezala, ezta? Etxean egon dira, eta ikusi ezinak izan dira, gaur egun kalean daude emakume horiek, eta kalean daude, eta lehengo lerroan jartzeko ez dute ezelango arazorik, ez da nahi dut, ahaldundu egin dira, eta hori ere da gure beste lorpenatariko bat, ez da? Ikusiten dira emakume horiek, anitza da, dute barik, anitza da, gu bakotxak, gutariko bakotxak, bere bizitzan izan du ibilbide ziaz bat, ez dakit ibilbide ziatza esan nahi dut, batzuk feministak izan dira, eta beste batzuk sindikatoatan ibilbide euren fabrikatan eta lanean, beste batzuk politikan ardurak izan dituzte, beste batzuk estandako moduen etxean egon dira, batez ere zaintza lanak egiten, daneritago. Baina, hor badaude minimo batzuk eta minimo dire gure aldarrikapenak. Eta aldarrikapen horiek batu eten gaitue. Horixe da kontue. Aldarriak, astelehenero kaleak hartzen jarraituko duzue orduan, aldarrien alde, esaiguzu zein da 2024ra begira dituzuen helburuak? 2024rako laster ikusiko duzue, egingo dugu, publizitatuko dugu, hemetik eta ekainera bitartean baditugu hainbat ekimen desberdin. Eta uste doa gainera ekimen potoloak izango dira. Kalean egotetik aparte, gero baditugu beste ekimen batzuk. Lehen ere aldarrikatu genuen, esateko bat esango dut. Lehen ere esan genuen, egingo dugu Europa mailako pensionisten jardunaldiak ere egingo ditugu. Horrek esfortzu handia suposatzen du, baina hortik aparte badaude, behar bada hauteskundeak ere badaude, eta bi hauteskunde horien aurretik, bai Gasteizko hauteskundeen aurretik, hemen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako erkidegoetan, eta bai Europar hauteskundearen aurretik, baditugu ja perfilatzen eta diseinatzen ari gara bestelako ekimenak. Eta, hori eta askoz gehiago. Laster egingo dugu dana publiko. Oin urrengoa, eta ni uste dut interesgarria dela esatia, urrengoa da, bertso pentsioa, badugu ekimen bat martxan, da bertsio pentsio hori, urtarriaren 15 arte egonda epea, azarotik ona, pentsionistok bertsoak eta idatziaz, bertsoak eta bialduteko, eta martxoaren batean Tolosan egingo dugune jaialdi bet, bezkari eta bar, eta hor, sariak emango dira, eta, hori, esan nahi dut. Gauza asko dago, lan handiak, baina, gogotzu gaude eta jarraituko dugu, Zorionak lehenik eta behin, eta kontuan izango dugu, data eta ekintza garrantzitsua datozela etorkizunean. Mila esker, Ana Mezo Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea, gaur gurean zuen borroka erakustearen. Bale, eskerrik asko eta nahi duzunen arte. Makroproiektuei dagokionez, abiadura handiko trenaren lanak gelditzea eta zaintza sistema indartzea eskatu du abiadura handiko trena geldituk. Ostiral eta larunbat honetan elkarretaratzeak egin ziren Nafarroa, Araba eta Gipuzkoako hainbat herritan Nafarroa eta EAEren arteko abiadura handiko trenaren garapenarekin lotutako zundaketak eta izapide administratiboak gelditzeko ekimen bateratua ezarriz.
Iruñeko manifestazioan 500 lagunek parte hartu zuten. Elefante txuria kalera atera zen berriro. Oraingo honetan, salatu nahi izan da diru publikoa etengabe xahutzen ari dela Euskal Herriko osoko obra horietan, zehazkiago Nafarroan 351 milioi euro Next Generation funts europarretatik, Tafaia kanpana astartearekin eta Ebroren gaineko Kastejongo zubiarekin jarraitzeko. Gaur Iruñan elkartu gara, HT gelditutik antolatu dugun manifestazio honetan, lurraren zaintza guztion zaintza da, cuidado con el TAP no hay cuidados, lemapean. Lehenik eta behin, HTA Euskal Herriko elefante txuririk handiena da, eta alferrikako inposaturiko eta xahutzaileena den azpiegiturarik txikitzaileena dela salatu nahi dugu. HTA baliabide ugarietan kontrajarria da, eta horien artean bizitza bizigarria eusten duten zutabeen aurka egiten du. AHTaren benetako erreskatea da Europako finantzaketa publikoaren bidez eta ez da doan aterako. Aitzitik, zor publikoa gizentzea eta datozen urteetarako murrizketa politika areagotzea ekarriko du. AHT bezalako proiektuek etorkizunaren aurkako eraso zuzena egiten dute. Manifestazioaren amaieran, Maria Txifitek AHZ Nafarroako gobernuaren ekimen berria aurkeztu zuen parodiatonuan, eta zaharren egoitzen egunerokotasuna antzeztu zen. Otsaiaren 22tik 25era, Agurainen eta Altsasun antolatutako jaurdunaldietan parte hartzera animatu zituzten herritarrak. Gainera, apirilaren 20an, 6etan, Altsasun planifikatutako manifestazioan jende askok parte hartzeko deia egin zen, eta ingurumen arloko ekimen eta kezka horiek babesteko adierazpen kolektibo gisa finkatu zen. Politika gaietaragoa, Udalbiltza Euskal Herriko udaletxe eta hautetxiak batzen dituen erakunde publikoak 25 urte beteko ditu aurten, gertutik ezagutu dezagun. Den aldatzen da, Udalbiltza ere bai. Mende laurdena beteko du aurten iraiaren 18an. Urrats asko eman dira ordutik eta urte hurren heltzera doan honetan aldaketa nabarmenetako bat izango da logo berria. Larun batean egin zuten batzar orokorrean aurkeztu zuten irudi berria. Dantza, poema eta musika ere protagonista izan ziren. 25 urte bete dituzten honetan atzera begira jarri ziren iraganari aitortza egiteko. Hizpide izan zituen Lizarrako eta Bergarako alkate mugimenduak Mertxe Aizpuru Udalbiltzako lehendakari ohia. Alkateak izan zirelako Euskal Herriaren nazio eskubideak aldarrikatzeko pausoa eman zutenak. Lizarrako eta Bergarako alkaten mugimenduak bezala ezagutuak izan zirenak. Baina batzar orokorrean etorkizunari begirare jarri ziren, datorrenari ilusio zeusteko. Etorkizunek urrats horiek azaldu zituzten Aritz Alberdi Udalbiltzako lehendakariak eta Clara Royet erakundeko zuzendariak. Zalantzarik gabe, lan handia egin da Euskal Herriaren garapena eta kohesioa sustatzeko. Eta horretan jarraituko dugu hurrengo urteetan ere. Udalbiltzaren printzipioi bere horretan eutxiko diegu. Gure lugaldea egunka handi horiei erantzun dehitzaileak emaiteko uneak proposa da. Botere municipal eraldatzailea esperimentatzen ari diren espazio gero eta zabalagoak dira. Burujabetzen bidean eskua luzatu zieten udalerri gobernantza publiko komunitarioan oinarritutako proiektu eraldatzaien bidez nazioa erekitzen jarraitzeko. Gaur-gaurkoz 84 udalek osatzen dute Udalbiltza. Asteburu honetan sartu dira Dima, Izurtza, Martina Xemein, Plentzia, Berrobi, Mendaro eta Larraun. Poliki beraz gero eta gehiago dire erakundeko kideak eta zerrenda aldatzen ari da. Horietako bat izango da Bergara. Gorka Artola alkateak esan zuen osoko bilkurara eramango duela Bergara Udalbiltzan sartzeko proposamena. Bergaran asko dauko ikasteko Piterotik, Azkartetik, Gartzenegan. Eta segur dago Bergaratik be gura aletxo askani ez epeinkela Euskal Herriaren burujabetasonik. Bidia bakarrik baino erraza gutzen dalako lagunduta eta zuek bezalako bidelagunekin are hobia izango dela ziur nago. Norberak norberaren udalerritik begira altxatu eta Euskal Herriari begira jartza lortuz gero proiektu nazionala garatu ahal izango direla azpimarratu dute. Jende txiki askok, leku txiki askotan gauza txikiak egiten mundua alda dezake. Urtarrilaren 28an hasi eta martxoaren 16ra bitartean burutuko da 2024ko Arabako bertsolari txapelketa. Hasiera eta gerturatzen ari denez, pantailaren beste aldean dugu Xue Diaz de Cerio Aipeolea, Arabako bertsolari txapelketako sustapen eragilea. Arratsaldeon Xue. Arratsaldeon iretik.
Urtarriarekin, Baranbioko Garrastatxu txokoan argitara eman dituzue aurtengo Arabako bertsolari txapelketaren datak, igande honetan hasiko dena. Konta iguzu, zer dago txapelketa guztionen atzean? Bi urtetan behin jokatzen den txapelketa da, eta aurtengoan tokatzen zaigu. 6 saioko txapelketa izango da, 3 final laurden, 2 final erdi eta finala, eta 18 bertsolari arituko dira jokoan. 1982an jokatu zen lehenengo Arabako bertsolari txapelketa, hau da orain dela 40 urte, nolako bidea egin du Arabako bertsolaritzak? Horixe, urte hauetan zehar hori esan izan dugu, ez? 40 urte hauetan zehar landu den bide horri heldu nahi izaten diogula, eta onditzen joan da, azten joan da, emakumea gehiago sartzen dugu joan da, eta txapelketa oso baten irudia du gaur egun. Eta gaur egun, aurtengo edizioari begira, zer espero dugu txapelketan? Bertsolari batzuen arteko lehia egongo da, bai? Urte batzuetan igual oso argi egon da, zeintzuk pasako diren aurrera fasetan zehar, eta gutxi gora bera finala ze irudi izango finalak bagenekien, baina nik uste dut aurten zailagoa jakiten. Zailagoa, izan ere, Arabako 18 bertsolarik hartuko dute parte, bertsolari berriak izango dira aurtengo edizioan? Berriak ez. Azkenengo txapelketan partu hartu gabeko gazte batzuk bai, baino ez berriak. Orduan, 2019an, ez 22an, 2019an parte hartu zuten batzuk badaude, berriro ere bueltatu dira. Txapelketako lehenengo final laurdena, urtarrilaren 28an jokatuko da Izarrako kulturretxean, eta martxoaren 16an borobilduko da finalarekin Gasteizko printzipal antzokian. Datorren igandeko saioari begira, nortzuk hartuko dute parte? Datorren Izarran, txapelduna bera, Peru, Paula Milburu, Danel Errarte, Eli Zaldua, Aitor Ugarte eta Ekaitz Samaniego arituko dira kantuan. Saio guztien egutegia zein informazioa bilatzeko webgunean topatu daiteke, ezta? Bai, hori da. Bertsozale elkarteko webgunean, Arabako pestainan hortxe izango da informazio guztia. Elkarrizketa borobildu aurretik, azken galdera bat. Badago aipatzeko nabarmenduko zenukeen zerbait? Datorren... 40 urte ez direla urtero ospatzen, ez? Eta hori dugula helburua 40 urte borobiltzea. Eta berriro ere printzipalera bueltatu gara finala jokatzera, eta nik uste dut, batzuk nostalgia zeritu ziren aurrekoan bertan jokatu betzelako, eta orain daukate arantzatxorik entzeko aukera. Ikusi beharko da. Mila esker Uxue, aurtengo Arabako bertsolari txapelketaren inguruko berriak gurera kartzearen, eta Izarran izango gara. Ados, eskerrik asko. Albistegia amaitu horretik, Nafarroara goaz, elurrak Nafarroako herribera elurrez bete baitu. Ikusi. Asteburu honetan, oiez bezala Nafarroko herriberari egokitu zaio elurtea, ostiralean gehien bat. Iparraldea berriz lasai egonda eta ez da elurte handirik izan, are gehiago eskia amaitu dutenentzat asteburu zaila izan da. Ablitasen, Arketasen, Baltierran, Zintruenigon, Kabanillasen, Fiteron, Monteagudon, Buñuelen eta Ribaforadan ere izan ziren elurteak. Bazeuden aurre ikuspenak bete ziren, naiz eta ez ziren gehiegi mamitu eta ez zuten arazo handirik sortu. Hala ere, N113 errepidea ibilgailu astunentzat eta autobusentzat moztu zuten Koreia parean, Soria inguruan elurra baitzegoen galtzadan. Zintruenigon bakearen ama Birjinaren jaiak hasi ziren eta elurtearen ondorioz ostiral honetan bota behar zuten suziria atzeratu zuten larun batera. Udalak udal brigadarekin eta udaltzangoarekin bilera egin ondoren abian jarri zuen elur denboraleagatik abian jarritako operatiboa. Duela astebete aktibatuta zegoen temperaturen jeitsierarekin. Tuterak 24 ordu igaro zituen ostegunean 20 gradutan egotetik ostiral honetako gaueko 2 gradutan egotera.
Ondorioz, eguraldi ezoikoa eta ustekabekoa izan zen zonalde horretarako, baina herritarrek paisaia politaz disfrutatu zuten. Azken albiste honekin iritsi gara buletinaren amaierara. Hauek izan dira momentuz jaso ditugunak, bestela ere badakizue berri gehiagorako sartu hamaika.eus. Atarian 8:30 gara bueltan albiste gehiagorekin. Ongi izan eta gero arte. Pagasarrin, txindokin eta larunen, baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta hemendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik. Aldudet? Benetan aldatuko bizitza, uste zu ezakadala izpilurikan? Edo adibidez, lehengo eszenarioan de artearen munduan. Pertsona bat geizten da esenatokitik, eta nik ez hau dut jendiak, bai. Oie, pixka flojo gaur, ez? Jo, pixka mierda, jo, eskatu dut atera hau, no seke, zetako esate oso. Badakite gisa dela, nina hor gainean ikusi dut, baino ez do gura, egon isilik. Bai, nik uste jendea nahazten dula puñaladak ez ematea, hau da, atzetik gaizkitza egiten ez ibiltzea, zintzua izatearekin. Atzetik ezakit asko zobeto, baina batzutan, berotzen zaigu haua, ni lehenengoa, pilo bat. Eta orduan, hobeto da atzetik esatea aurpegira botatzea, porque bestela nahazten dituzu bazterrak gehiegi, gero damutzen zea eta ez dago konponbiderik. Orduan, baitare hori jakin behar da, eta horrek ez du esan nahi ezin dezula putakume hau, ez, baina ezin diozu esan aurpegian, baina ez da ibiltzea atzetik da, deskargatzeko modu bat, eske jena ezak ikudeatzen sentimenduak. Ireki dozu beste meloi bat, puntu oso ere burua, batetik amardara. Responsabilidad afectiva. Ondo nabil, nahiko, uste, bueno, es que claro, responsabilidad afectiva, segurazki beste parteak. Inbiego prensa del corazón, zen bat ardeman euki dituzu. Serioa bat? Eta zen moduz, responsable? Ondo, bai. Komunikazio, gustatzen zaiten aitz egitea. Zintzotasuna. Bai, eske bestela me come la ansiedad. Bai. Osa, nik ezak izose gordetzen. Nik zeose, gustat ez duala ondo, bai bere aldetik edo bai nere aldetik. Yo me vuelvo loco. Nik badaukot zerbait esateke, eta ez dut esan, azten azeiten como mierdas psicopáticas. Ez nago ondo. Itzegin behar dugu. Nik dena atera inbardet. Osa, ez zinet gorde. Zen gainera, gordetzen badet, aserretzen naiz, ezakizer. Bai, aserretzen zare como handik 3 astetara, porque utzio su kutsara zikina en el fregadero. Es que da